Bueno, hoi nahiko erreza da azaltzen. Elektronika ulertu dezagun hau folk jaialdi bat da. Orduan, elektronika baliabide bitarteko bat erabili izango da helburu bat lortzeko, kasu honetan musika tradizionalari beste doinu batzuk eta aurrera begirako beste ikuspegi baten jartzeko. Baina elektronika beti ere bitarteko bezala ulertuta, ez elektronika bera musikaren helburu. Bueno, ez dakit, guri zuzenean bitzatez, igual gero atzetik beste norbaitetik ibiliko dira, baina guri egia esan zuzenean ez zaigu horrelako erik iritsi, bai noiz edo noiz kazetariren batek esan digu, ez, nahiko jaialdi eklektikoa dela, xabe esanaz bezala nahi dezuen egiten dezue, baina bueno, hori egia esan kritika positiboa bezala hartu genuen guk, ez inondik inora negatibo bezala, bai, azkenean jaialdiaren filosofia hori delako, ez, gara lagun, antolatzailea, gero kolaboratzaile sare handi batekin, baina denok voluntarioak gara, hau egiten dugu ondo pasatzeko, eta orduan egiten dugu nahi duguna, noski, hala behar du, ezta? Ondo pasa behar dugu, nahi duguna egin behar dugu, eta funtzionatzen duen bitartean, aurrera.